berriz erabil nazazu. Virgilio zen bere izena, hori ere birritan erabili nahi izan balu bezala. Erretiroko garaia ongi joan azeukan nik ezagutu nuenerako. Egia esan, urteen zama ere igartzen hasia zitzaion aurpegiko zimur nekatuetan. San Juan Egoitzan erizain lanetan eman dituen urteetan ezagutu nuen. Garai hartan, erizaintzanko ikasketak amaitu eta beste zer aukeran ez nuenez, eskaini zidaten lana onartza erabaki nuen. Hasieran, ospitale edo antzeko zentro batean lana topatu artean aritzeko asmoa banuen ere, urtek erakutsi didate adinekoekin lan egiteak baduela bere xarma, eta arrez gero, egoitza bat baino gehiago ezagutu ditut han eta hemen. Baina hasi, han hasi nintzen, Zumaiako San Juan Egoitzan, eta han ezagutu nuen Virgilio. Ni egoitza deritz nintzenerako, adinea nahiko aurrera zijoan, baina bertan zeuden beste hainbat zaharrekin alderatuta buruko argitasuna primeran mantentzen zuen, naiz eta askok kontrakoa pentsatu. Nirekin berehala egin zuen harreman ona. Agian, ordura arte, mojek zaindu zutelako eta ni haien aldean eskagaztean nintzelako. Edo agian, haiek ez bezala nik hizketarako beta ere ematen niolako. Arrazoi batengatik edo bestearengatik izan, kontua da berehala hasi zela nire laguntza eskatzen mojekin ausartzen ezen moduan. Mania bat zuen Virgiliok. Gauza zaharrak ez zituen berehala botatzen. Egia esan, ez zituen sekula botatzen. Gaur egun, birziklatze moda bihurtu dena, Virgiliok bizimodu zuen bihurtu. Gerra garaian, nahiko behar eta goze igarotoko zela aitzakian, ez zuen ezer alferrik galtzen uste. Hasieran, ohitura moduan hartuko zuen gauzen berrerabilpena denborarekin usadio izan zuen eta pixkanaka mania bilakatu zitzaion. Hori zela medio, mojek uste zuten burua galduta zuela. Gainerako egoliarrek ere antzera tratatzen zuten, baina nirekin izandako hizketaldietan ongi erakutsi zidan burua beretokian zuela eta egindakoak egiteko arrazoiren bat izaten zuela tarteko. Ni San Juan Egoitzara iritsi nintzenerako, Virgiliok bere birziklatze sarea muntatua zuen. Ezen gaur egun ezagutzen ditugunen moduko sistema. Virgiliok ez baitzekien nola berrerabili paperak berriz ere paper pasta egiteko, edo plastikoak nola birziklatu etekin ateratzeko. Edozein gauza zakarretara bota horretik, beste erabilera bat nola eman, horra Virgilioren burostea. Esaterako, horrela sortu zen egoitzan gaur egun dagoen oilotegia, eguneko bazkaritatik sobratzen ziren ogi papurrak berrerabili nahian, Virgiliok erositako 2 oilorekin abiatu zen. Erosi ere ez omen zituen erosi, sobran zeuden edo orduan erabiltzen ez ziren bestelako gailu batzuen truke aldatutakoak omen ziren oiloak. Eta haiek egunero sortutako zirina baliatzeko baratzea jarri zuen martxan. Horrelako ekintzekin, mojen grazia irabazi zuela kontatu zidan Virgiliok. Gustora jasotzen zituzten goizero, oiloek errundako arraultzak, baita barazki freskoak ere. Goizero jasotzen zituzten Virgilioren birziklapenaren ondorioz sortzen ziren biztelako makina bat kontu. Baina denborarekin, egoitzan gauza guztiak bota horretik Virgilioren eskuti pasaberrak eta honek monjei eta itonamonei ezartzen ziren segimenduak urduri jarri zituen monjak. Eta Virgilioren mania obsesiotzat hartu eta haren burutazioak erokeria moduan ulertzen ari ziren.